Kaixo, nire izena Zerfu Jaundorna eta Euskal Herriko Unibertsitateko genetika irakaslea naiz. Orain dela 5 urte, blogak zabaltzea erabiki nuen. Eta horren arrazoia zen, ikasleentzat interneten zeuden hainbat baliabide modu zentralizatu batetan prestatzea. Internetek baliabide interesgarri asko ditu, baina ikasleek hainbat eta hainbat denbora galdu egiten zuten lekut batetik bestera materialaren bila joaten. Modu horretan, nire bloga dozentziarako euskarri bat bezala ulertu egiten dut. Jarri egiten dudan materiala oinarrian bi modutatukoa izaten da. Bideo eta animazioak lagungarriak direla genetikazko kontzeptuak ulertarazteko ikaslei eta bestetik testu idatziak edo informazioa edo artikulu. Erabiltzen ditudan hizkuntzak hiru dira, nagusiki gauzak ingelesez daude, baina baita ere erdaraz eta euskaraz aurkitu daiteke. Ingelesaren arrazoia da, gure arloan, genetikaren arloan, gauza gehiagintzunak hizkuntza horretan publikatu egiten direla. Gaur egun 1500 bisitari ditut gutxi gora bera hilabetero eta nire harridurarako gehien sartu egiten diren pertsonak ez dira nire ikasleak, baizik eta gaur egun bisita asko eta asko ditut Estatu Batuetatik. Honek erakusten duena da, ideia batekin garatu egiten duzula blog bat, baina gero internetek bizitza propioa dauka eta gauza desberdin asko eta ezustekoak agertu egiten dira. Egia da ere, nire postak pizkatxo bat desordenatuak izaten direla eta ez daukadala ohitura astero edo 15 posta bat idaztea. Batzuetan asko idazten ditut eta beste batzuetan gutxiago idazten ditut, segun eta zer nolako berriak agertzen direna.